Gabon deizuela guztio itxibite izango da aurrerantzean ere PSN-eko idazkai nagusi. PSN-ek bere 13. kongresua gauzatu du asteburuan eta afiliatuen ia 100% babesa eskuratu du. Rosa Azarraren eta Pasaiako Sarraskiko lau biktimen senideek balorazio batzordearen txostenak jaso dituzte gaurkoan. Horrela, biktima estatusa aitortu zaie Rosa Azarra eta Pasaiako Sarraskiko lau biktimei. Asteburuan, Palestinako sarraskia gelditu dadila eskatu diote Israeli milaka herritarrek. Larunbat honetan, Gernika Palestina herri ekimenak Donostian antolatu zuen martxan Israel Gazan egiten ari den genozidioa amaitzea exigitu dute. Hainbat alderdi, sindikatu eta erakunde sozialek bat egin dute, baita kultura arloko hainbat pertsona ezagunek ere. Osasun arloan, Euskal Autonomia Erkidegoan lehen arretako egoiaren formakuntza 3 urtera murriztea proposatu du Jaurlaritzak. Alberto Martínez, Jaurlaritzako osasun sailburuak jakinarazitakoaren arabera, lehen arretan dagoen mediku eskasiari aurre egiteko asmoz egin nahi dute murrizketa. Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordea 11 telebistako aktualitate solasaldian izan da, azken egunotan migrazio arloan izandako berrikuntzen berri emateko besteak beste. Adi esandakoari. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian migrazioa, diskurtso xenofoboen igoera edota gazteriak egunerokotasunean topatu ditzakeen erronken inguruan arituko gara hizketan. Eta horretarako, 11ko platoan daukagu Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon eta eskerrik asko zeuei gonbidapenagatik. Aktualitaterekin hasiko gara, konkretuki aste honetan onartu berri den lege dekretuaren inguruan, hau da Espainiar Estatuan, bakarrik datozen adingabe migratzaileen banaketaren inguruan, jakineko genuke, nola baloratzen duzuen erabaki hau argitaratu da Euskal Autonomia Erkidegoak 88 adingabe hartuko dituela, baina hori, nola baloratzen duzuen erabaki hau eta erabaki honetara arte iristeko prozesua. Bueno, nik uste dut lehenik eta behin importantea da argitzea momentuz datorik ez dagoela. Urten dizen datuak komunikabidetan urteko datu bati ez, eta momentu honetan erkide autonomo bakotsari tokaten askune da datuak aportatzea eta horren arabera gero atarako da kalkulo osoa, beraz. Momentuz, itxaronen behar dugu pixka bat. Baina, egia da, aste honetan errege dekreto bat onartu dela, Jaurlaritzatik ja hasikerako balorazio bat egin dugu eta printzipioz positibotzat hartu dugu errege dekretu hau. Positibotzat hartu dugu lehenik eta behin uste dugulakon errege dekretu hau aldala izan pauso bat artikulatzeko erantzun estruktural bat Kanarias uhartetan bizi den egoerari aurre egiteko. Jaurlaritzatik aspalditik ibili gara behin eta berriz eskatzen erantzun estrukturala beharrezkoa zala oneri erantzuteko, ze orain arte partxeokaz ibili gara beti eta behin eta berriz hori egon gara eskatzen eta hau aldazan aurre pauso bat. Beste alde batetik positibotzat hartzen dugu, errege dekretoan kontutan agertzen dizen kriterioak Pradales lehendakaria eta Clavijo presidentearen proposamenaren kriterio berberat izela eta hori positibotzat hartzen dugu. Eta bai hartzen dugu positibotzat adin txikikoen kudeaketan eskara oin zerotik hasten. Hemen aspalditik gabiltz lanean eta egia da erkide autonomo batzuek orain arte batzuk esfortzo gehiago egin daude beste batzukaz konparatuz eta errege dekretu horretan kriterioen artean bai errekonozidu egiten da orain arte egindako lana eta hori guretzat positibotzat hartzen dugu. Bebai kontemplatzen da fondo ekonomiko bat, gu behin eta berriz da gauza bat eskatu indogune Madrileko gobernuari,
Eta orokorrean positibotzat, baina egia da bebai errege dekreto hau hobetzeko esparru bet badagoela. Ikusiko dugu oin, kongresoan eztabaidatuko da errege dekreto hau, ikusiko dugu alderdi politikoen artean zemotatako negoziazioa aldan egon, eta horren zain egongo gara. Jaurlaritzaren aldetik hobekuntzak izan daitezkela aipatu duzu, Jaurlaritzaren aldetik ze hobekuntza proposatuko zenituzkete edo ez dakit oraindik aztertzen hasi zareten? Bai, guretzako hobekuntzarik importanteena da, behin eta berriz eskatzen gabiltzena da, Euskadi konsideratzea iparraldeko muga administratiboa. Hori da punto bat lehendakari Pradales lehendakaria eta Clavijo presidentearen proposamenan zegoen gauza bat, eta guretzako oso importantea da, segia da aspalditik Madrileko gobernuak aspalditik errekonozitu egiten dau Kanarias uhartea dela hegoaldeko frontera, eta argi daukaguna da Euskadi dela iparraldeko muga administratiboa, eta gainera aurreko astean Irunen egon ginen transitoko datuak aztertzen, eta argi dagoena da sendotu indala Euskadiko pasua Europako beste herrialde batzuetara joateko orduan Euskadi dela momentu honetan pasua erabiltzen dagoenak etorkin horrek euren ibilbidea jarraitzeko. Bakarri dauden migratzaile adingabekoen inguruan aurreiritzi ugari daude zabalduta eta hainbatek segurtasun faltarekin ere uztartzen dituzte diskurtso xenofoboetan. Zein da benetan adingabe hauek daukaten errealitatea? Adingabe honek dakoien errealitatea da errealitate gogorra. Ezin gara ahaztu, adin txikikoek dizela eta azken baten ume batzuti ez. Eta honek behar daude errekurtso konkretoak eta atentzio konkreto bat. Eta ezin gara ahaztu askotan deshumanizatu egiten dugu politika batzuk, eta nik uste dut momentua dela benetan humanizatzeko migrazio politika, eta askotan zifrak eta jartzen dugu zenbaki potoloak mahai gainean, baina zenbaki potoloen atzetik izen abizena tauz, motxila batzu tauz, eta hori dana kudeatu egin behar da, eta garantizatu egin behar diez umeek dakoien, aditxikikoen dakoien eskubideak. Aipatu berri duzu Euskal Autonomia Erkidegoa muga administratibo izendatzea, Europarako paso bezala, beste Europako gainerako herrialdetarako paso bezala egonkortu delako. Bertan Irunen badago arreta sistema bat ezarrita, hilanderaz bat eta bi eraikinen bitartean, konta iguzu zertan datzan arreta sistema hori? Momentu honetan, 2018tik ona Euskadin bizi izan gari zen fenomeno barri bat, eta hori zen iragaitzeko fenomenoa. 2018tik ona Irunera heltzen dizen flujoak indartu indiez, eta hori dela eta 2018tik instituzio publikoetatik martxan jarri gendun errekurtso desberdinak fenomeno horreri aurre egiteko. Horretarako mai interinstituzionala eta soziala sortu zen, batez ere fenomeno horreri erantzuteko, eta mai horretan gagoz bai Euskal Autonomia Erkideko erakunde desberdinak, Eusko Jaurlaritza, Hiru Aldundiak, Hiriburuak, Iruneko udala, baita Oinarbiko udala, Espainiako delegaritza, eta gero bebai dauz hirugarren sektoreko entitate batzuk, Guruzgorria, Sosarra Sakeria, Zehar errefusiatuekin, eta Medicos del Mundo uste dotala laugarrena. 2022tik ona iparraldeko erakundeak batu nein zien mai honetan, eta mai honetan egiten dana da purret aztertu fenomenoa eta diseinatu estrategiak. 2018tik ona errekurtso arrunta bataku, hilanderaz bat, egunero irekita dagoena, 24 ordutan, eta 100 plazako errekurtso bata, non hartzen ditu
Irunera heltzen dizen pertsona guztiak. Eta gero, hilanderaz bat nahikoa estanean flujo guztiak hartzeko, orduan aktibatzen da kontingentzi plana. Eta kontingentzi plan horretan, bai aurre ikusten diez eszenatoki desberdinak eta eszenatoki bakoitzaren arabera aktibatzen diez errekurtso gehiago. Orduan, pasadan astean egon ginen Irunen aztertzen 2024ko datuak, eta 2024ko memoria aztertu ingen duen. Eta 2024ko memoria aztertuta gero ikusten dugune da flujoa gorantza doala aurreko urteari konparatuz, 2024ean ia 6.250 pertsona pasadiez hilanderaz bat errekurtzotik, hori ez da gure esan 6.250 pertsona pasaten dizela Irunetik, ze batzuk ez da erabiltzen hilanderatzeko errekurtsoa eta segiduan pasaten diez, baina datua hori da. Eta ikusten dugu bebai zelan 2018tik ona, ia 38.000 pertsona erabili daude honek errekurtsoak euren ibilbide zera jarraitzeko, ez? Orduan, horreitxitoa bebai eskaria, Euskadi iparraldeko muga administratiboaren errekonozimientoa eskatzeko orduan, ez? Eta gero, nik azpimarratu ingo lekidot, 2024ko datuak ikusita, gauze positiboak beukido guzela, ze bigarren urtez, zorionez ez dugu euki hilik bidazoako uretan, eta hori uste dut dato positibo bat dala, eta gero 2024ean zehar hilanderaz bat errekurtsoa nahikoa izan da iragaitzeko fenomenoari aurre egiteko. Ez dugu izan behar kontingentzia plana aktibatzea, eta hori uste dut albiste ona dela. Hala ere, tamalez gorroto diskurtsoak badirudi gorantza doazela gizartean, euskal gizartea ez da estepzio bat, eta migrazio eta delinkuentzia delakoa askotan uztartu egiten dira azken garaietan. Zer egin daiteke diskurtsoien edapena ekiditeko? Horrek diskurtsoak nik esan behar dut, aspalditik lantzen dabiltzezela, ez Euskadi mailan, baizik eta Europa mailan eta mundu mailako estrategia bat ala, aspalditik, eskuin muturren estrategia bata, eta esan dozun moduan Euskadi ez da estepzio bat, eta diskurtso hori gitzik-gitzik ebe onantz dator, eta gerotak gehiago entzuten dugu bebai gure inguruan eskuin muturreko diskurtso hori, ez? Diskurtso horren aurrean nik uste dut landu behar dugu zela erantzunak eta sensibilizazio kanpainak indartu behar diez, baina batez ere datuak uste dut importantea dela lantzea, ez? Askotan datuekaz eta gauze asko hori aurre egin altzagu, ez? Egia da oso gatza da, hemen nik esango lekidot aukera bi dago zala, ez? Batzuk ikusten da bienak migrazioa arrisku moduan, eta beste batzuk ikusten dugunak migrazio fenomenoa oportunitate moduan, ez? Eta horren bien artean, nik uste dut sortzen dizela alde batetik horrek diskurtsoak, eta beste manda batetik, aleginen behar dugule danok horren diskurtsoei aurre egiteko, ze danok esan behar gara agente aktiboak horrek diskurtsoak eta bertan bera usteko, ez? Migrazioa eta migratzaileen kontua momentuz alde batera utziko dugu eta gazteriari eutxiko diogu pare bat kontua aipatzeko. Egungo gazteak egia da eremu digitalaren eraginpean daudela oso, eta hau ere arriskua edo aukera izan daiteke. Orduan, ze baliabide jarri beharko lirateke martxan haiek babesteko, bereziki adingabeak diren gazteak? Egia da, teknologia barriak gauze onak tako zela, baina baita arriskuak ez, eta
hemen be, ekilibrio bat lortu egin behar dugu, ez? Jakin behar dugu horrek teknologi barriak zelan erabili, benetan erabilgarriek izateko, eta ez beste gauza bat, ez? Hemen egia da, eztabaida handia sortu dela hainbat eremuetan, eta bueno, Euskadiko erkide autonomoan legez ez da debekatu, adibidez, mobilen erabilera hizkuntza sisteman, hemen, zabaldu indar, reflexioa zabaldu da jente guztien artean eta ikastetxe bakotxak hartun dau erabakia zelan arautu horren teknologi barrizen erabilerak, eta nik uste dut eztabaida hori positiboa izan dela. Ni neu, adibidez, legez debekatzekoren aldeko postura nik ez daukat. Ni nahiago dut olako eztabaida bat irekitzea eta gero ikastetxe bakotxean hartun daiela euren erabakia eta euren protokoloak eta holan egin da Euskadiko erkide autonomoan. Erronka demografikoa ere kudeatzen duzun beste arloetakoa da, honen barruan dago emantzipazioaren eredua. Zein da egungo argazkia Euskal Autonomia Erkidegoan, zein da bataz beste gazteek emantzipatzea lortzen duten adina? Momentu honetan egia da hori beste erronka bat ala, eta emantzipazio asuntua dela eta aurrera pauso batzuk be mondizela, eta hor dauz emantzipa laguntzak, non gitxik-gitxike indartzen doa zela, eta aurten be prest daukagu aurtengo deialdia, eta deialdia bera be indartu ingo da perfilak eta zabaltzen, ez? Gero eta gazte gehiago aukera okin den emantzipa laguntzak eskatzeko. Erronka demografikoa dela eta ez dela, nik uste dut, erronka demografikoa ulertu inbiar dela, lanildo desberdinetan landutako erronka bat izan behar dela. Alde batetik emantzipazio asuntua hor dau, dude barik, baina beste alde batetik famili laguntzak indartu inbiar diez, eta hor laguntza pilo bat sartzen diez boltsa horretan, eta hori indartu inbiar dabe bai. Gai, inguruan luzean hitz egiten jarraitu genezake, baina gaurkoz hemen utziko dugu, Xabier Legarreta, mila esker etortzeagatik. Zeueri eta aurrengora arte. Aberri egunerako Joseba Larretxe Jose Bizki diseinugileak egin duen kartela aurkeztu du gaur Euskal Herria Baterak. Aberri egunari begira urtengo ekitaldi bateratua apirilaren 11an ostiralean egingo da Donostiako kursalean. Udane, konta iguzu gehiago? Aberri egunaren atarian 9 egun lehenago apirilaren 11an ekitaldi kulturala antolatu du Euskal Herria Baterak. Aberri eguna batera, denok batera eta elkarrekin ospatzeko egun gisa. Horretarako sarrerak doainik izango dira eta kursaleko egunean eskuragai dituzu. Hain justu gaurko egunean Aberri eguneko kartela aurkeztu dute Joseba Larratxek egina da, garai bateko estetikarekin, baina gaurkotasun puntua duena. Hori hala, herri bat garela, etorkizunarekin konpromisoa dugula islatu nahi dute eta denok batera gaudela eta batera ospatu behar dela instituzio eta sindikatu batekin loturarik izan gabe Euskal Herritar izan da Aberri eguna denok batera ospatzeko deia egin dute. Iradokitzen du pixka bat, agian horrelako euskalduntasunaren beste garai bat edo garai tradizional bat, eta ez horretan geratzeko, eman nahi izan diot kartelari gaurkotasun bat, agertzen diren figura eta arropekin, eta beste garai batzuk iradokitzen ditu kartelaren pertsonaiek, ezta? Urrundik bada ere, Aberri eguna bateratua aldarrikatzeko eta ospatzeko beharra nabarmentzera, etorriko baita beste urte batez batera. Aberri eguna ez da alderdiena, ez da fundazioena, ez da elkarteena. Herriarena da, gizartearena. Beraz, dei egiten dugu, Aberri egunari dagokion garrantzia eta instituzionalizazio maila emandakion, eta baldintzak sor daitezen ospakizuna zabaltzeko eta elkarrekin ospatzeko.
Eta azkenik, EH Bilduk eta EH Baik udal konferentziak egin dituzte larunbat honetan Azpeitian eta Angelun, aurten lehen aldiz egun berean eta modu partekatuan egin dituzte haien udal konferentziak, lehenengoa EH Bairen kasuan. EH Bilduk eta EH Baik udal konferentziak egin dituzte larunbat honetan Azpeitian eta Angelun. Aurten lehen aldiz egun berean eta modu partekatuan egin dituzte haien udal konferentziak, lehenengoa EH Bairen kasuan. EH Bildurena hirugarrena izan da eta etxebizitza, zaintza, trantsizioko soziala eta gobernantza eredua landu dituzte bertaratu diren 500 ordezkariek. Harrera ekitaldian Azpeitiko alkate eta Udeleko lehendakari ordea den Nagore Alkortak alkatei eta haien taldei eskerrak eman dizkie EH Bilduren komunitate osoaren izenean haien bizilagunen ongizatea bermatzeko egiten ari diren lanagatik eta fokua etxebizitza politiketan jarri du. Oztopoen, boikoten edo bestelako arazoen gainetik, EH Bilduko alkateek etxebizitzaren arloan duten konpromisoa erabatekoa dela aldarrikatu du Alkortak. Eta guk oztopuek, boikotak eta sortze zaizkigun edozein arazun gainetik, EH Bilduko alkatiek etxebizitza eskubide bermatzeko erabateko konpromiso dakeu. Politika puntualik soilik ez digute konponduko etxebizitzan arazue, beraz, beharrezko zaigu erakundien arteko lankidetza. Danoi dagokigu arduraz jokatzie. Eta argi dakeu, EH Bilduko alkatetzetan, ez lana, ez konpromisue eta ilusioik ere ez zaigula faltzako. Angelun berriz datorren urteko herri hauteskundei buruz aritu dira, eta Euskal Hirigun Elkargoari buruz aritzeko baliatuko dutela adierazi dute. Heldu den urtean herri hauteskundeak preparatzeko hartuko ditugu goiz hori eta herri hauteskundeetatik haratago elkargo egan nahi du iparraldeko instituzioa marrazten duen asanblada lantzeko. Kulturarloan ETSek gorazarrea egin die Euskal Herriko jaiei taldearen 20. urteurrenean, 3 kontzertu egin ditu talde arabarrak Beken eta bertan izan da Hamaika telebista. Aurreratatzera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna haizearen norabidean. Puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Aztutako ateak azaltzen hasten dira, euren biago azenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastatzen nau orain. Aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak. Margotuko eto kolore berriak zen. Irekiko eto atera atea. Margotuko eto kolore berriak
Horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko detogo atera ateak, oihartzunak ekarri ditza erantzunak. Kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko detogo atera ateak, oihartzunak ekarri ditza erantzunak. Margotuko detogo kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko detogo atera ateak, oihartzunak ekarri ditza erantzunak. Lagunekin. Gurasoekin, bai. Etorgira ipajaldetik 4 lagun hori kontzertuaren ikustera eta asteburu pasatzera denbora. Lagunek etorgira kuadriako. Beti entzuten dugu eta baina bai, beste batzuk dira eskal mitikoak. Ez dakit nik goratzen dut nire lehenengo jaiak eta beti izaten zila entos almiardorekin, eskagitanekin. Bai, eni bai, beste ez dakit, eni bai gustatzen zait asko. Bai, honi gehiago baina bai. Juergan eta batzuetan dutxan, rolan. Baina lehenko abestiak eska hori egiten zatenean. Eskola, eta Spotify eta dena. Spotify. Denetan, etorri kontzertutan oso ipajaldera eta gero Spotifyen mikojetik etxean, autoan denetan. Aukera berriak. Musikaren doinua. Aukera berriak. Badira, ez dakit, ajenak hacia la luna, ez dakit, musikaren doinu hori zah horiek. Da garaia. Zurekin batera. Eskutik, soilik zundakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Ametxetan, 10 urte pasa dira, ametxetan, ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure harimak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak bai dira zurekin batera. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean, antzalekuan, musikaren doinua. Heldu da garaia, eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak ezatzen ditugu gaudenean, zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako ni ondoan. Aukera berriak, Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, aukera berriak. Bueno, besterik ez gure aldetik, badakizue informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian. Zein lore abestiarekin joango gara orain asker eta Flako Fonkik egina, ongi izan.
bezala nahi dut